Aurten ekainean egin duzan 5 urte, eta, bueno, ospakizun urte bat izango dela esango dugu, 2014 izan da, ospakizun urte bat. Pandemia tarteko egin duen, eta izan oztopo bat. De hecho, saiatu ginean, jaio berri izan, eta orduen bizirik mantendu behar zan. Eta, bueno, ensaioak egin duzan online, lehenengo kontzertua, lehenengo jaio erreitan apurtxu eta rarok zirenak, kamioen aparkalekoan distantziak eta barra mantenduta egin duen. Eta, bueno, lehenengo pausu horrek bandanak, bai, pandemian murgilduta izan ziren. Amore bietak, bere garaiko terminologia hori erabilita, baeukon banda, 1903an sortu zen, aspaldikoa, eta de hecho Euskal Herrian dagozan bandetatik, nik uste dut, lehenengoetarikoa be izango zala, modernotan. Eta, bueno, egia da, pena bat galdu izala, 70 hamarkadan galdu izan, eta kurioso da, ze normalean kontrako gauzak gertatu izan dira, trantsizioagaz gertatu zan kultura suspertu. Eta aldiz hemen desagertu izan. Kuriosoa da. 40 urte desagertuta egon zan, eta 2019an musikenen ikasten ari nintzala, ikerketan lan bat egin eban herriko txistularien inguruan. Eta alan agertu ziren, txistularien diana ez dakiz egunetan, eta gero bandaren ez dakiz banda egoan Zornotzan. Eta, hasiletan apurtxu bete zuzentzeko grina hori edo martxan jartzen, barruan, eta esan eban Zornotzako ondare hau berreskuratu behar dugu, ez? Zango nuke, ni apurtxu bet, ondare horren friki nazela. Ondarearen eta euskal ondarearen frikia nazela. Eta, herrian olango agente kultural bat eukitzea garrantzitsua zalakoan, berreskuratu egin du, bai. Eta egia da, historikoki, funtzio oso garrantzitsu bat eukin dauela herritarren bizitzan. Ze ekitaldi pilo bat iten ziren musikagaz. Bai, ekitaldi ofizialak, gaur egun ez diran egiten, dinetu udaletxeko ekitaldi ofizialak, ongi etorriak eta bar. Ekitaldi erlijiosoak baita ere, lehen Carmen egunean eta ez bakarri larreara, parrokiara beroaten zan, eta banda joaten zan korporazioagaz aurretik. Hori be, funtzio bat. Eta hirugarrena, eta nik uste dut, sozialki garrantzi gehien dekona, bailableak. Plazako bailableak, erromeriak, egiten zirenak domeka arrastitan. Bandak nik uste funtzio eguneratu bat hartu dauela. Azkenean ez dekogu pisu historikori, transzendentzia historikori, beste banda batzuk badekiena eta ondino mantentzen da bena, usadio zar horiek mantenduz. Ez dinot horrek ez dugu zanek jorratu behar kontuz. Eta nik uste dut pixkanaka bandaren eremua zabaltzen doala, ez? Hasi ginean kontzertu dutzak egiten bakarrik, azkenean kontzertotatik aratago kaleetan hasi ginen jotzen, geroxeago eskaini gara auzoetako jaietan bai joteko, gitzinaka esperrua zabaltzen doa, eta gero eta jarduera gehiago egiten dugu, ez bakarrik musikalak, baita ere hezkuntza mailakoak, adibidez, 3. edizioan aurten antolatuko dugu zan musika udalekuak. Zornotzako harrobia, berezi xamarra da, Zango dut, azteko eta behin, garrantzia handina dekona agente kulturala hemen musika eskola dela, musika eskolak nutridu behar dauelako, elikatu behar dauelako banda, eta nik uste dut, gitzinaka badabilela. Egia da, harremana hobetu leikela, eta de hecho horretan gabiz, lanean gabiz harremana sendotzeko eta ikasleko bai aukera eukindagien bandara etorri eta probatzeko eta bar. Eta gabiz datorren denboraldirako didaktiko berezi bat prestatzen. Eta aurten Nemesio Bikandiren omenaldia egin gendunean azaroan, musika eskolako ikasle batzuk etorri ziren gugaz batera jotzera. Eta harremana hor dabil. Ez da ideala momentuz, baina eraikitzen joan behar da, eta 5 urteko sasoi honetan, pandemia tarteko gatsa izan da, baina badi joa gitzinaka. Eta harrobia, bai animatzen du jentea, instrumentu desberdinak jotzeko, baina egia da tendentzia asko dagoela betiko instrumentuak, pianoa, gitarra, bateria, bajoa, eta bandako instrumentuak hartzea bai aukera hor dauela, eta banda nik uste dut musikalki bai garatzeko eta aukera oso ona dela, alternatiba oso ona dela baita. Han
Ez dakit ziur, ez da horren inguruko dokumentazio zehatzik ez dau, egunerokotasunan inguruan gertatu ziren gauza batzuk badagoz, baina jasota, baina beste asko ez. Baina ziur asko bandak berak propio eukon bere musika eskola propioa, normalean. Hori Valentziako modeloa izango litzateke, Valentziako bandek normalean euren musika eskola propio daukate, eta banda eta musika eskola oso elkarrekin doaz, ez? Gauza hau Euskal Herrian ez da hainbeste gertatzen, baina ziur asko holan izango litzateke. Bandak alde batetik dauka bere jarduera, esango dugu kaleko jarduera, bai, adibidez inauterietan egon gara urten, jotzen kalean, kaleko beste ekintza batzuk egiten dugu jaietan bereziki, txupinazoan gu gara txupina bota aurretik aupa gaztiak jotzen dagoena plazan, ez? Eta horrek markatzen dau, zelan edo alan jaien hasiera, baita be, bueno, txistulera ikaz batera urtetan dugu egun horretan, danborradak, eta bar. Baina batatik kanpo, nik uste dut gure jarduerarik egonkorrena edo ohikoena da gure denboraldia esaten duguna, bai? Kontzertu denboraldia, hori da, aretoan egiten duguzan kontzertuak. Eta aurtengo denboraldia oroitzapenak deitzen da, eta oroitzapenak bereziki lehen esan dudan frikismo hori, gure ondarea berreskuratzeko aukera desberdinak planteatu duguz. Bata izan da, bertako bandako Nemesio Bikandi sortzaile, banda historikoko sortzaile izan zen honen inguruko esposizio bat egin genuen Zelaieta zentroan, udalagaz batera, eta bestalde kontzertu berezi bat osatu genuen. Gero Gabon ondarea, Euskal Herriko Gabonetako ondarea azalaratu genuen, herriko koroekaz batera, eta oraingoan emakume sortzaileek sortutako ondarea jarri dugu apurtxuet balioan. Jarraian etorriko jaku bertsolaritzak eta musikak batera, de hecho Zornotzako bertso eskolagaz batera ingo dugun urrengo kontzertua maiatzean, alkarre eragin eta hor bertsoek eta euskal musikak batera sortu daben ondare hori azalaratuko dugu, eta bukatzeko ekainean bertako txistulari, gaitero, albokari eta trikitilari ekaz batera, baita behin ingo dugu Euskal Herriko jaiek sortu daben musika hori, musika ondare hori edo, bateratzea kontzertu baten, eta bar. Eta gero, sorpresatxo berezi bat jaietarako, aurkeztu ez dugu nahingo, baina sorpresa polita izango delakoan, jaietako guretzat kontzertu berezia da, ze kalean egiten dugun kontzertu bakarra da, eta beti plaza beteta, eta aretoan ezkenan 350 persona sartzen dire, baina plazan 2000 personatik gora biltzen dugu jaietan. Nik uste dut, saiatzen garela, denboralean zehar kanpoko gonbidatuak ekartzen, baina baita herriko gonbidatuak ekartzen. Eta harrera oso ona da, nik uste dut, herriak egiten dauen zozer dalako herriarentzat, ez? Hori da nik uste dut bandan espiriturik eta politena, eta azkenean gu barruan familia bat garela. Eta zapaturo gustu handiz gelditzen garela aretoan ensaiatzeko eta musika batera egiteko, ez? Horregatik gonbitea luzatzen dut, edozein personak, ateak zabalik deko zala, edo zertarako, izeleike musika egiteko, musika jotzeko gugaz, zuek moduan reportaje bat egiteko, edo edozeinek proiektu zoro bat baldin baduka, baita ere, batera egiteko.